Bizkaiko metalgintzak beste greba egun bat du gaur, 3. hitzarmenagatik. Aurreko astean egin zituzten beste 2 greba egunak eta horietan sindikatuen arabera jarraipena 85%koa izan zen eta patronalaren arabera aldiz 19%koa. Gaurko grebak sindikatuek azaldu legez jarraipen handia izan du ere. Esaterako Iratxe Azkue labeko ordezkariak nabarmendu du Gasteizko Mercedeseko planta geldirik egon dela asteburuan ez duelako jaso Bizkaitik iritsi beharreko hornik. Bizkaiko metalgintzakoa Euskal Herriko lan hitzarmen handiena da, 52.000 langileri eragiten baitie. Lan hitzarmena berritzeko negoziazioak eragindako greba deialdia da. Iragan astean egin zuten azken bilera eta ez zen akordiorik egon. Ordu erdi eskasekoa izan zen hain zuzen ere bilera hura. Bi aldeen proposamen zehatzek berehala jaso zuten aurkako erantzuna. Gainera, giroa beste bilera batzuetakoa baino zakarragoa izan zen, negoziazio epeko 15. bilera izan zen. Horrek, giro txarraren erakusgarri da, bi aldeek ez zutela hitzartu beste bilera bat egiteko datarik, dena den litekena da urtea amaitu aurretik berriz ere esertzea. Arratsaldeon guztioi, gaurko 2 deialdi deitu dituzte gainera, batetik Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek osatutako gehiengo sindikalak deitutakoa. Eguerdian egin dute manifestazioa Bilboko Euskadi plazan patronalaren egoitzaren aurrean, eta bestetik Moyua plazan elak egin du elkarretaratzea 11:04. Aiera deurreta izan da 2 protestetan eta alaxe jaso du ordezkari sindikalen hitza adi. Ezin dugu baztertu. Baina bai izaten dut argita garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik, egun desente gehiago. Nik eta behin argi utzi dugu pozik gaudela lortutako emaitzagatik, gaur lortutakoagatik. Jarraipen zabala izan dugu metalgintzako 6. greba egun honetan, 85% inguruko jarraipen bat, aurrekotan bezala. Eta zentzu horretan, pozik gaude. Gaur 6. greba eguna da. 6 egun hauek azken txanda honetan 3. Oso ondo irten dira. Greben jarraipena oso zabala izaten ari da. Finalizamos como acabamos el 1 de julio, con un gran éxito de participación. Esan bezala Bizkaiko metaleko greba eguna gertutik jarraitzen izan da Aiera Deurreta lankidea, beraz laster helduko diogu berekin berriz gaiari. Artean, asteazkeneko beste lerroburu batzu eixo, bada besterik ekonomia arloan. Eusko Jaurlaritzako ekonomia eta ogasuneko sailburu Pedro Azpiazuk hasiera eman die gaur sailaren 2023ko xehetasunak ezagutzera emateko legebiltzarreko agerraldiei. Ekonomia eta ogasun sailak zehazki 138,1 milioi euro izango ditu. Testuinguru ekonomikoak markatu du aurrekontu hauen diseinua eta ildo horretan sailburuak ingurunearen azterketa sakona egin du agerraldian joan den asteko datuak eskainiz. Aurrekontu esparruan adostasun serioak landu ahal izateko zuen borondateaz ziur nago eta gobernu honekin hitz egiteko interesa agertu duten taldei deituko diet datorren azaroaren 9 lehen bilera bat itxi ahal izateko. Denbora dugu elkarrekin lasai eta lan egiteko zalapartarik gabe. Joan den ostegunean zabaldu zen eztabaida publikoa Frantzian reaktore nuklear berriak eraikitzeko programari buruz, eztabaida publikorako batzorde nazionalak hartara dituta. 4 hilabete iraungo du debateak 2023ko otsailera arte. Bitartean lehen EPR2 izeneko erreaktoreen eraikuntza bizkortzeko lege proiektua abiada bizian doa erakundeetan eta gaur bertan aztertuko dute ministroen kontseiluan. Emmanuel Macronek joan den otsailean berretsi zuen nuklearren aldeko apustua, Belforten egindako hitzaldian haren arabera Frantziak ezin du argindar hornidura ziurtatu soilik iturri berriztagarrietatik eta nuklearra ezinbestekoa da trantsizio energetikorako. Presidenteak hitzaldi hartan aipatutako 6 erreaktore berriak jasotzen ditu lege proiektuak, EPR2 motakoak izango dira, eta dagoeneko existitzen diren zentral nuklearretan edo haietatik gertu eraikiko dira. Horretarako tramiteak bizkortzeko dator lege berria, prozedura administratiboak erraztera, besteak beste, hirigintzari lotutakoak eta espezie babestuen ingurukoak. 6 erreaktore berrietatik 2 lehenak Normandian eraikiko lirateke, dagoeneko 2 erreaktore dituen zentralean haiek egin
egiteko lanak 2027. Urtean 5 urteko agintaldia amaitu aurretik abiatu nahi ditu gobernuak 2035. Urte ingururako martxan izateko. Eta nazioarteko kontuekin jarraiki Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroiak botoen 80% baino gehiago jaso ditu aldea, asteazken honetako lehen orduetako zenbaketen arabera, eta oraingoz gehiengoa du eskuin muturreko alderdiekin eta ultraortodoxoekin gobernua sortzeko. Hauteskunde batzorde zentralaren datuen arabera Netanyahuren Likud eskuineko alderdia izango litzateke lehen indarra 31 eserlekurekin eta 75 eserlekuko gehiengo zabala izango luke boterera ultraeskuineko sionismo erlijiosoen eta bi alderdi ultraortodoxoen babesarekin. Boto zenbaketa zabalagoaren zain, Yair Lapid jarduneko lehen ministroa buru duen Netanyahuren aurkako blokea oso azpitik dago oraingoz eta eskuineko erdiko eta ezkerreko indarren amalgama 50 eserlekurekin geratuko litzateke. Ordea bozen zenbaketaren erdian Israelo armadak beste palestinar bat hildu aurtengo 137. Azken aldian etengabeak izaten ari dira Israelgo armadaren eskuetan hildako palestinarrei buruzko albisteak. Aurtengo aiadan 2005. Urtetik Palestinako gatazkan izan den urterik bortitzena da. Aldiz Jair Bolsonaro Brasilgo behin-behineko presidentak 44 ordu behar izan ditu igandeko bozez mintzatzeko agerraldia egin zuen atzo eta ez zuen aitortu Luis Inacio da Silva Lulak lortutako garaipena. Pare bat minutu hitz egin zuen eta esan zuen konstituzioari leial izango zaiola, beraz interpreta daiteke ez duela emaitza inpugnatzeko asmorik. Bitartean haren hainbat jarraitzaile herrialdeko errepidak blokeatzen ari dira, ez die eskatu protesta eteteko. Hauteskunde batzordeak horiek libre uzteko agindu du gainera. Errepideetako polizia federalak emandako datuen araberan Brasilgo 27 estatutatik 23 301 errepide blokeatu dituzte behin-behineko presidente ultraren jarraitzaileek. Sare sozialetan zabaldutako bideoetan ikus daitezkeenez, armadak esku hartu arte eutsiko diete mobilizazioei eta haien hitzetan komunismoaren itzulera eragoztea dute helburu. Hala ere, hauteskunde batzordeko presidenteak atzo egindako agerraldian erakutsi zuen bideo batean ikus zitekeenez, errepideetako poliziaren babesa zuten errepidea trabatzen ari zirenek, edonola ere agindera itzuliko da Lula. Brasilgo hauteskundeak irabazita bigarren itzulian, ezkerreko hautagaiak botoen 50% eskuratu zituen eta ia 2 punturen aldea atera zion Jair Bolsonaro jarduneko presidente eta eskuin muturreko hautagaiari. Lehen itzulian gertatu bezala inkestek iragarritakoa baino alde desente txikiagoa atera zion Lulak Bolsonarori. Hortaz 2003 eta 2010 bitartean presidente izandakoak estatu buru ardura hartuko du berriz urtarriaren lehenengoan. Eta gurera hueltan kultur arloari heltzeko iristar da udazkeneko sormenek aldakako sorkuntzen plazaren edizio berria. Amatasuna lan ildoan sakonduko du ekimenak sorkuntza eta euskararekin batera. Horretarako ekintzak azaroaren 10-tik 13 antolatu dituzte Torrezabalen, Gotzon Barandiaran sormeneko zuzendari artistikoa. Eskema antzekoa mantenduko dugu, aurreko urtetako eskema antzekoa mantenduko dugu, goizetan azaroaren 10 eta 11an Galdakaoko ikastetxe batzuetako ikasleek parte hartuko dute ilustrazio tailerrean Eider Ibarrekin eta dantza tailerrean Oier Ara Olasarekin. Eta azaroaren 10ean, ostegune, ostiral, larunbat eta igandean publiko orokorrarentzako eduki eta emanaldiak landuko ditugu. Eguneko lerroburekin bukatzeko berriz bada besterik gerra eta memoria historikoa lantzan dituen Indesirables erakusketa ikusgai duzue dagoeneko San Telmo Museoan Donostian, milaka herritarrek bizitako errealitate gordina islatzen da bertan Udane Arbeo. Urtarrilaren 29 bitartean Indesirables erakusketa ikusteko aukera izango duzue hemen Donostian San Telmo Museoan. Eta bertan, diziplina anitzeko 16 artisten obrak ikusialko dituzu esaterako Goiarenak eta erakusketak berak jorratzen dituen gaien artean ditugu indarkeria eta diskriminazio politiko eta arraziala, deportatuen eta erbesteratuen garraioak, gerrak edota bombardaketak esaterako.
Bada, asteazken honetako lerroburuak ala iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea lan hitzarmena berritzeko aldarria egiteko Bizkaiko metalentzak 3. greba eguna du gaurkoa. Aurreko aldietan bezala protestarako 2 deialdi nagusi izan dira, batetik gehiengo sindikalak burutu duen manifestazioa eta bestetik ela sindikatuak egin duen elkarretaratzea. Bietan izan da Aiara Daurreta lankidea, halaxe azaldu digu nola igaro den eguna adi. Bizkaiko metalgintzan greba eguna dute, lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatzeko 54.000 langilek greba egin dute. Egiten duten 6. greba eguna da. Izan ere, ekaina eta uztaila bitartean ere lanuzteak egin zituzten, hori bai, oraingo zikloan ez da egon batasun sindikalik. Izan ere, elak batetik egin ditu protestak eta bestetik LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta ESK sindikatuek. Edonolare grebek jarraipen oso zabala izan dutela adierazi dute. Gaurko egunean Bilbon egin dituzte mobilizazioak, 11:00 elak manifestazio egin du, Moyua plazatik Arriagaraino, eta 12:00 aldiz gehiengo sindikalak Euskadi plazatik Arriagaraino. Eta Bilboko kaleak Bizkaiko metala borrokan bezalako oihuez bete dira. Nik eta behin argi utzi dugu pozik gaudela lortutako emaitzagatik, gaur lortutakoagatik, jarraipen zabala izan dugu metalgintzako 6. greba egun honetan, eguneko 85 inguruko jarraipen bat, aurrekotan bezala, eta zentzu horretan, pozik gaude. Gaur 6. greba eguna da, 6 egun hauek azken txanda honetan 3. Oso ondo irten dira, greben jarraipena oso zabala izaten ari da. Finalizamos como acabamos el 1 de julio, con un gran éxito de participación. Eguerdiko mobilizazioetan jaso direnak hauek izan da, goizak emantu berea ere, Bizkaiko metalgintzako greben tentsio giroa koska bat igo da gaur goizeko piketetan, sindikatuek salatu dutenez ertzaintzaren jarrera bereziki gogorra izan da Aiara Daurreta. Eguna argitu aurretik, 100 langile elkartu dira pikete informatiboak egiteko. LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta ESK sindikatuek deituta, Olarra eta Zamudioko Parke Teknologikoan batu dira, eta elak deituta aldiz Amoribieta etzano. Aurreko egunetan legez piketeak antolatu dituzte eta tentsio uneak egon dira. Hala ere, gaurko egunean ertzaintzaren jarrera bereziki oldarkorra izan dela. Salatu dute sindikatuek, izan ere behargin bat atzilotu dute eta hainbat zauritu egon dira. Momentu honetan 2 langile daude ospitalean sindikatuek adierazi dutenaren arabera. Argi eta garbi esatu nahi dugu ertzaintzak izan duen jarrera gaurkoan. Egia da aurreko egunetan ere tentsio momentuak egon direla, baina gaurkoan jarrera bereziki bortitza izan du, jipoituak egon dira, atxilotuak egon dira, eta hortaz gure salaketa zentzorretan. Eusko Jaurlaritzak bidaltzen du ertzaintza, langileak, grebalariak atxilotzera, jipoitzera eta kriminalizatzera. Egun hauetan hori da ikusi duguna. Gaur oso modu bortitzean etorri dira goizetik, langile bat atxilotuta dago. Bizkaiko metalgintzako Euskal Herriko lan hitzarmenik handiena da, 52.000 langileri eragiten baitien, iragan astean egin zuten azken bilera eta ez zen akordiorik egon. Sindikatuek ez duten onartu, patronalaren proposamenak ez duelako eragozten erosteko almenaren galera, eta hainbat atzera pauso dituelako 2019an sinatu zuten lan itunari dagokionez. Aiara Daurretak azalduko izkigu jarraian zein diren beharginen eskakizunak. Bizkaiko metalgintzako lan ituna 2021ko abenduan iraungi zen eta orduztik negoziatzen ari dira FEBEN patronala eta sindikatuak. Joan den astean bildu ziren azkenekoz eta patronalak 14% soldata igoera proposatu zien, gehienez diota 4 urtarako. Hala ere, sindikatuek ez zuten onartu proposamen horrek ez baitu bermatzen eros ahalmena. Egoera horrela gainera sindikatuek adierazi dutenez, patronalak proposatutako hainbat kontu atzera pausoak dakartza. Horrela, sindikatuek hainbat ezagizun dituzte KPIaren araberako soldata, lanaldiak murriztea, aldi baterako erregulazio espedienteak mugatzea, eta malgutasuna baldintzatzea besteak beste. Elatik, urriak 19an,
10 eduki zehatz planteatu genion patronalari. Besteak beste, KPIko igoerak urte guztietan eta jende guztiarentzat, subrogazioa gehitzea, lanaldi murrizketa, ETT-ak kontrolatzea eta hitzarmenaren benetazko bermeak. Besteak beste. Horren aurrean, zer aurkitu dugu? Patronalaren blokeoa. Eta hori ez du bakarrikelak esaten, beste sindikatu guztiek ere berdin esan duteo. Giro txarraren erakusgarri da, bi aldeek ez dutela hitzartu beste bilera bat egiteko egunik dena den litekena da urtea amaitu aurretik berriz ere esertzea. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen Bizkaiko metalgintzan. Joan den astean bildu ziren azkenekoz bi aldeak. Hau da, FEDEN patronala eta sindikatuak. Hala ere, bilera horretan giroa gaiztotu zen eta ez zuten lortu akordiorik gainera. Egoera horrela sindikatuek 3 greba egunetara deitu dute, baina FEDEN patronalak oraindik sindikatuek adistakoaren arabera ez du erantzun euren eskaerak. Horrela sindikatuek aurreikusten dute egoera konpondu ezean greba egun gehiagotara deituko dutela. Ezin dugu baztertu. Baina bai izaten dut argita garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik, egun desente gehiago. Bai, izan alda, FEDEMek ez badu positiboki erantzuten, salto bat egongo da, hori argi dago. FEDEMi argi eta garbi utzi, borrokan jarraituko degula, einen behar bezala, hitzarmen berri bat lortu arte. Gaizlatuta berriz aipatu gure erreburuetan, Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasuneko sailburuak berretsi du prest dagoela datorren ekitaldiko kontuen babesa handitzeko. Ildo horretan aurreratu du azaroaren 9 negoziatzeko prest agertu diren taldekin lehen bilera bat egitea espero duela. Azpiazuk agerraldia egin du asteazken honetan Legebiltzarrean 2023ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu orokorren legaren proiektuaren xehetasunak jakinarazteko. 14.450 kakotx 7 milioi euro izango ditu aurten baino uneko 8,7 gehiago Nerea Garzia. Eusko Jaurlaritzak inoiz baino diru gehiago gastatuko du datorren urteko aurrekontuetan. 14.250 milioi euro aurten baino uneko 8,7 gehiago hain zuzen ere. Gaur Eusko Jaurlaritzako zailburuek bakoitzak euren sailari dagokion partida saldu dute Eusko Legebiltzarran. Osasun eta hezkuntza sailek jasoko dute zatirik handiena eta bi horiek izango dituzte igoerarik handienak ere. Lan eta enplegu sailak ere aurten baino 171 milioi gehiago izango ditu, eta aurrekonturik handiena duten sailetan 3. izango da. Pedro Azpiazuk ogasun zailburuak aurrekontuen zehetasunak aurkeztu ditu eta ondoren zailburuek zail bakoitzaren igoerak azaldu dituzte gaurko bilkuran. Aurrekontu hori aurrera ateratzeko gehiengo nahikoa badugu ere, badakizue akordiorako dugun joera eta aurrekontuen negoziazioan lan egiteko dugun modu zintzoa. Lehendakaria lehen pertsona agertu du akordio bat lortzeko interesa. Hiruhileko hau funtsezkoa da alderdi ekonomiko eta finantzario askotan, ezinbesteko baitira Euskadin, egonkortasuna eta ziurtasun ekonomikoa bermatzeko. Espero dugu ekonomia itunaren batzorde mistoaren akordio bat izatea kupoa zehazteko metodologia berritzeko eta onartuko dugun aurrekontua gai izango dela gizarte politikak indartzeko eta inbertsio publikoa eta I+D+I indartzen jarraitzeko. Bi horiek baitira enplegua sortzen duen jarduera ekonomikoaren pizgarri. Eusko Jaurlaritzaren 2023ko aurrekontuen negoziazioaren abiapuntuak zehaztu dituzte Eusko Legebiltzarreko bi alderdi nagusiak, EAJ gobernuko kide nagusiak eta Euskal Herria Bildu oposizio nagusiak. Koalizio abertzaleak argi utzi du ez dituela Jaurlaritzaren kontuak babestuko bere horretan kontserbadoreak eta kontinuistak direlako besteak beste. Leire Pinedo legebiltzarkideak azaldu du Iñigo Urkullu lehendakariaren gobernuak betiko eskemari jarraitu diola, anbizio eta ausardiarik gabe etorkizuna prestatzeko inolako planteamendurik gabe entzun. Baina aurrekontuen mamia murgiltzean ikusten da benetako errealitatea. Eta errealitatea da aurrekontu hauek ez direla handienak, ez direla sozialenak eta ausartak batira. Aurrekontuak handiak izan da ere, zuk esan bezala, gaur-gaurkoz gobernuak manejatzen dituenak, baino txikiagoak dira. Eta zuk esan duzu, ez direla konparagarriak, aldaketak egon direlako urtean zehar. Egia da, inflazioak diruaren balioan duen eragina, bai edo bai, kontuan izan beharko dutugula urrengo urtera begira.
Eta gai zaldatuta Janako Gatzaranak bere instalazioak hobetuko ditu ekoizpena eta merkaturatzea errazteko fundazioak instalazioen berrikuntzaren beharra iragarri du. Izan ere gaur egun instalazio horietan gatza gordetzen da eta 50%ko ezetasuna dago bertan. Aldaketa honekin baina ezetasun hori 30%ra gutxituko litzateke Nerea Garcia. Añanako Gatzaranak bere ekoizpena eta merkaturatzea hobetu nahi du. Horretarako Zubilabide industrialdean, Iruña Okan, instalazioak hobetu behar ditu. Hobekuntza horri esker egunero 1000 kilo gatz ekoitzi ditzakete. Azken urteotan Gatzarana fundazioak izugarrizko bilakaera izan du. Izan ere, haranean zeuden hondamendiak ekonomiarako oso garrantzitsua den gunea sortu du. Bertan munduko gatz onenetarikoa ekoizten da, eta horrekin batera turismorako bizita iturri bat da. Fundazioak instalazioen berrikuntzaren beharra iragarri du. Zubilabide industrialdean, Iruña Okan hain zuzen ere, 3 lantegi dituzte eta horietako bat hobetu nahi dute. Hobekuntza horri esker ekoizpena eta merkaturatzea handitu ditzakete. Instalazio berri horiei esker, egunero 1000 kilo gatz sortu ditzakete. Gaur-gaurkoz berrikuntza lizitazio fasean dago. Instalazioen zedea da gatza lehortzea, giro temperatura altzen hartzeko lehen fasetik igaro da. Gero gatza eskuz garbitzeko manipulatzea eta azkenik ontziratzea eta bialtzea. Banatzeko prese dagoen produktua lortu arte. Instalazio horiek kalitatea eta ekoizpen denborak hobetuko dituzte. Gaur egun instalazio horietan gatza gordetzen da eta 50%ko ezetasuna dago. Aldaketa honekin ezetasun hori 30%ra gutxituko litzateke eta 5800 kilo gatz gordetzeko lekua izango lukete. Gatza hobeto lantzeko, artisau elaborazioaren berezko espirituzunen garbiketa optimizatzeko eta ekolurra ziurteta egoteko. Lehortzeko denborak arindu. Gatza sodio kloruroa da eta ez darama inolako sustantzia kimikorik. Beraz, ezetu egiten da erraz. Horrek guztia, ontzirate eraginkorrago eta bizkorrago batera eramango gaitu. Gure langileen lan baldintzak hobetzea da. Añanako Gatzarana Gezaltza Añanan kokatuta dago. Barruko gatzaga da, 4 iturbegi ditu goiko partean eta bertan 5500 larrinak daude. Historiako gatzaga zaharrena da Añanako Gatzarana. Eta arabatik Gipuzkoara atzotik indarrean da Tiket Bai Gipuzkoako ostalaritza eta merkataritza establezimendu txikietan Udan Arbeolankidea Donostian dugu xetasunen berri emateko gadi. Salmentek bera egin dute kostu egora eta kontsumitzaileek erosteko ahalmena galdu dute. Testuinguru honetan iritsi da Tiket Bai sistema aurki lurralde guztietara zabalduko da, baina dagoeneko Gipuzkoako merkataritzan eta ostalaritzan indarrean da. Tresna berri hau iruzurra saihesteko autonomo guztiei ezarri zaien faktura egiteko sistema da eta batez ere merkatari txikien artean haserrea piztu du diotenez, trantsizioa behar bezala egiteko bitartekori jarri gabe abiatu baitu Gipuzkoako Foru Aldundiak. Entzun dezagun dendartaneko kidea. Uste dugu itxierak ekarriko ditula. Azken finean, lehen neiko lanak indebilena eusteko dendaio beste arazo batekin batzuk erabakiko istia. Baditu kasuak, jubilazioatik hurbilegon o negozioa ez joala oso ondo, orduan, aitzegila arrazoi honekin erabakiko istia. Hoi bai, eta gero bestetik, betikoa, azken finean, hor daude Amazon eta hor daude enpresa handioik, hoik ez du Tiket Bai ezarri beharrik, eta gaina, jakintzazu nun daukaten egoitza fiskala. Han ez du zer gapatu beharrik. Hain zuzen ere Gipuzkoako ogasuna iruzur fiskalari aurre egiteko tresna bila dabil, horretarako 2022ko edizioa indarrean da azaroaren 4 bitartean, Udan Arbeolankideak azalduko digu hobeto. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian indarrean du azaroaren 4 bitartean ostiral honetara. Bitartean fiskalitatean ideia berriak proposatzeko 2022ko edizioa. Eta 2 sari egongo dira jokoan. Helburuen artean besteak beste iruzurrari aurre egitea dute. Eta honen berri izateko, lehiaketaren xehetasunen berri izateko, Irune Jartza ogasun zuzendariarekin egoteko aukera izan dugu.
Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa, Gipuzkoako herritarri irekia. Lehiaketaren xehetasunen berri izateko 11ak Irune Jartzak Gipuzkoako ogasun zuzendariarekin egoteko aukera izan du. Ogasun departamentuan daukagu oso erronka nagusi bat dela zerga borondatez betetzeko, herritarrak ahal dugun heinean lagundu eta gero iruzurraren aurkako borrokan aurrera pausoak ematea. Orduan ardatz horren barruan lehiaketa hau dago sartuta. Jartzak esan digu iruzurra kuantifikatzea ez dela erraza. Dena den Ogasun departamentuak iruzurraren borrokan aurrera egiteko kontzientzia ezinbestekoa dela ikusten du. Gu Ogasunetik saiatzen gea ahal ditugun tresna guztiak jartzen hau errazteko. Adibidez daukagu Zergabidea plataforma. Ogasunaren beste tresnetako bat litzateke Ticketbuy sistema, datorren asteartean abiatuko dena. Ticketbuy azkenean da fakturazioa online egiteko sistema bat, eta horrek emango diguna Ogasunari da eragiketa ekonomiko bat dagoen momentuan, guk eragiketa ekonomiko horren informazioa momentuan jasoko dugu. Eta horrek bai emango digula informazio asko Gipuzkoaren ekonomiari buruz eta baita iruzurraren burruka horretan gure lana hobeto egiteko aukera. Baina egia da mundua aurrera doala, teknologia aurrera doala eta orduan beti ona dela beste ideia berriak jasotzea eta ideia berriak eta bide berriak aztertzea ere agian baliagarriak ere izan daitezke. Lehiaketa, orokorrean Gipuzkoa herritarrei guztiei zuzenduta dago, baina egia da agian erakarri nahi ditugula pertsona profesionalak eta ogasunarekin harremanak dituztenak. Batez ere, gure helburua dalako zergak borondatez betetzeko ideia berriak jasotzea eta baita iruzurraren aurkako borroka horretan ideiak berriak baita martxan jartzea. Eta nolabait berrikuntza eta ekintzailetza ere bultzatu nahi dugu. Eta orduan, herritar guztiak gonbidatutak daude parte hartzeari, baina egia da agian ekintzailetzan edo ideia berritzaile bat daukatenak ere erakarri nahi ditugula. Bisari hori ez gain saritutakoek Big Gipuzkoa Berrilan enpresaren aholkularitza izango dute beren ideiak bizkortzeko. Saridunek aurrez onartuta beti ere, baldin eta ideia horiek berrikuntzaren aldeko prestakuntza programa eta ekintzen bidez bultzatu edo garatu badaitezke. Era berean berrikuntzaren enpresa kudeaketaren eta informazioaren eta komunikazioaren teknologia berrien arloko prestakuntza jaso ahal izango dute. Etxerat Euskal Presoen senideta lagunen elkarteak jakinarazi duenez, Mikel San Argimiro Euskal Preso Donostiarra Martuteneko kartzelan sartu dute berriro 3. graduaren aurka. Espainiako Auzitegi Nazionalak helegite bat onartu ondoren. San Argimirok 20 urtetik gora daramatza preso eta iaz urte hasieran zigorraren 3 laurdenak bete ostean, Soriako kartzelatik Martutenekora eraman zuten. San Argimirori 3. gradua eman zion Eusko Jaurlaritzak, baina erabaki horren kontrako helegitea jarri zuen. Auzitegi Nazionaleko fiskalak orain epaileak aintzat hartu du fiskalaren eskea. Etxeratek haserrea eta ezinegona adierazitu batetik preso donostiarraren eskubideak urratuak izan direlako, baina batez ere Espainiako justiziak mantentzen duen blokeo bidegabeak Euskal Gizartearen nahiaren kontrako norabidean kokatu delako. Gaineratu du bere horretan mantentzen dituela Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak beste 8 presoen 3. graduen aurkako errekurtsoak. Bestetik Espainiako Auzitegi Nazionalak erruduntzat jodu Marisol Iparragirre Euskal Presoa eta frogatutzat eman du hark gidatu zuela 1985ean Gasteizen Espainiako poliziaren kontra egiten saiatzeko erabili zuten autoa. 425 urteko kartzela zigorra ezarri dio Iparragirreri. 2020ko abenduan epaitu zuten Iparragirre bera gertakari horrengatik. Orduan akusatuak deklaratu zuen ez zuela atentatu hartan parte hartu, baina fiskaltzak 428
urteko espetxe zigorra eskatu zuen arentzat. Espainiako Auzitegi Nazionalak errugabetzat jo zuen hasieran, baina Espainiako Auzitegi Gorenak baliorik gabe utzi zuen epaia ondoren, froga bat argudio ez arrazionalak erabilita baztertu zela iritzita eta epaiketa errepikatzeko agindu zuen. Orain, Auzitegi berak ebatzi du Iparragirrek gidatu zuela lehergaiak zeramatzan autoa eta hark aparkatu zuela Mendizorrotza kiroldegiaren kanpoan. Auzitegiaren arabera gainera etaren Araba komandoaren helburua zen hain zuzen Alavesen futbol partidan zaintzaile lanak egiten ari ziren polizien kontrako atentatua egitea. Poliziak autoan zenbait marka atzeman zituen eta horietako 4 autoaren bolantean hartutakoak Iparragirreri dagozkiola ondorioztatu du auzitegiak. Euskal presoen bueltakoekin bukatzeko berriz etxeratek berak jakinarazi du Bittor Franco Barakaldoko presoa aske geratu dela. Atzo goizean irten zen Basauriko kartzelatik, 20 urteko zigorra beteta ertzaintzak 2002an atxilotu zuen eta Auzitegi Nazionalak zigortu zuen kale erasoetan parte hartzea egotzita. Huelban bete zuen zigorraren parte handiena eta 2020an leku aldatu zuten Estremerara. 2021an berriz Logroñora gerturatu zuten eta aurtengo martxoan Euskal Herriratu. Mugak apurtu zubiak eraiki lelopean dozenaka herritarrek protesta egin zuten atzo Irun eta Hendaia artean. Bidasoa ibaiaren 2 aldeetatik abiatu ziren zutabe banatan eta Santiago zubiaren inguruan batu ziren. Bertan salatu zuten Frantziako jendarmeek etengabe kontrol bat eduki ohi dutela eta gainera hala jarraituko dutela beste 6 hilabetean behintzat. Santiago zubian ezarrita dauden kontrolen antzekoek zenbait pertsonaren joan etorri librea oztopatzen dute. Eta baituzte ondorioak Irungo Harrera Sareak emandako datuen arabera, kontrolak eragotzi eta seguruak ez diren bidetatik mugak gurutzatzen saiatzeagatik, 9 lagun hil dira azken urteetan, horietako 2 2022an. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, kultura arloari heltzeko, gaurkoan Gotzon Barandiaran Sormen ekitaldiko zuzendari artistikoari eguerdian egin diogun elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Eta honekin besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak, gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari aterekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean dakagu Gotzon Barandiaran, Sormeneren zuzendari artistikoa da bera, eguerdion. Eguerdion, berdin. Beste behin, bueltan izango da Sormeneren udazkeneko edizio bat, zer dakar aurtengoak, azaroaren 10-tik 13 bitartekoan? Bai, eskema antzekoa mantenduko dugu, aurreko urtetako eskema antzekoa mantenduko dugu, goizetan azaroaren 10 eta 11an Galdakaoko ikastetxe batzuetako ikasleek parte hartuko dute ilustrazio tailerrean Eider Eibarrekin eta dantza tailerrean Oier Ara Olasarekin. Eta azaroaren 10ean, ostegune, ostiral, larumat eta igandean publiko orokorrarentzako
eduki eta emanaldiak landuko ditugu. Saituko dugu elkarrizketan zehar zer dakarren programazioak, baina hein handi batean 3 ardatz, 3 zutabe ditu aurtengoak, amatasuna, sorkuntza eta euskara. Zergaitik 3 zutabe horiek? Berez, sormeneren lan hildoetako bat da sormena sustatzea, noski sormene da euskerazko plaza bat, euskarazko kulturgintzarentzako plaza bat, eta emakume lanak nabarmendu, prestigiatu, ikusarazi nahi dituena, edo behintzat horretan lagundu nahi duena. Amatasuna etorri behar zen, goiz edo berandu zeharkatzen duelako emakume sortzailea, horrela erabakitzen baldin badu berak. Eta horrez gain, konturatu gara, azken 2-3 urteetan, kultura adierazpide ezberdinetan, lehenagotik ere bazeuden, ez? Baina orain egonda biltze, metatze bat, gai horren inguruan, literaturan nik agian urren daukadan kultura adierazpidean, batean urte terdian, 2 erditik gora liburu argitaratu dira edo gehiago, amatasuna gaitzat hartuta edo behintzat amatasunak zeharkatzen dituen liburu batzuk argitaratu dira, baina ez bakarrik literaturan, beste kultura adierazpide batzuetan ere bai, orduan berez etorri da. Sormene, emakume, euskaldun sortzaile lanak nabarmendu nahi baldin baditu, gai hori goiz edo berandu landu behar genuen. Euskal kulturan beraz, inflexio puntu bat egon da ere gai horrekiko, ez? Azken aldian mintzat ematen du. Bueno, hor badago Erika Lagoma eta Estitxu Fernandezen liburu bat, Ama eme ume, testigantzak dira, hainbat eredu eta bizipeni buruzko testigantzak, baina beraiek esaten dute, ez? Euskal Herria, euskarazko kulturgintza baita, barne, olatu feminista batean dago, ez da? Zorionez, eta gai hau mai gaineratu nahi zuten, beraiek ere, ez? Emakume eta ama diren heinean, eta Erika Bertzolari ere den heinean, beraien liburuan esaten dute, gai hori landu nahi zuten. Estereotipo batzuk eta genero batzuk ere inposatu zaizkiolako emakumeari amatasunari dagokionez, feminismoak ere, bueno, beraiek esaten duten bezala, ez die heldu agian orain arte amatasun bizipen guztiei, eta beraiek ekarpen bat egin dute horretan, ez da, orduan, sormene feminista da berez, amatasunari buruz hitz egin behar genuen. Eta uste dut gainera Euskal Herri mailan dagoen aurrerapen handienetako bat izan da, ez? Gizarte bezala, jendarte bezala, nola zeharkatzen gaituen gero eta gehiago feminismoak, kultur sorkuntzatik ere egin behar dugula gure ekarpen bat. Amatasunaren gaineko irakurketa berriak, ikuspuntu desberdinak, sormenen ere ikusgarri izango direnak, eta esan bezala ez da, sormene izan badelako emakume sortzaileei bultzada ematen dien jaialdia, eta hortengoa estatzean geratuko ez dare. Bai, eta gero gertatu da, adibidez emagin elkarteak, azaroaren 11-12 okerrezpanago edo 10-11, sormeneren sasoi berean antolatu ditu amatasunari buruzko jardunaldiak Tabakaleran ere, ezta? Eta larungo gainean, Kaiolan egite dituzte residentziak, kultura residentziak, eta jakin bezain laster bertako arduradunak Itziar Elias aktoreak idatzi zidan esan gu ere hori lantzen ari gara, eta esan aukera daukasunean posible dela ama izatea eta sorkuntzari ekitea, esan zegoelako bera, aktorea da, eta 4 umeren ama okerrezpanago, eta Naia Zubeldia ere handago, beste 3 umen ama dena sorkuntza bete-betean ari dena, eta berak esan zian gai hori oso interesgarria da, eta gainera plazaratu behar dugu, eta gure ikuspuntua da posible dela, ezta? Gero adibidez, Aiaraldea Sormen Faktorian badaude ziklo bat egiten, abendura arte emakume sortzaileen inguruan, eta amatasunaren gaia ere aterako da, ezta? Oso testu inguru sasoi eta testu inguru sozial eta politiko uste dut aproposean gertatzen ari dela hau.
Eta ez da bakarrik sormen, lehen esan dituen eragile horiek guztiak ari direla, eta oso gogo eta beharrezko, eta oso malditzu, eta patxadas egitekoa da. Eta lehen esan dudan bezala uste dut euskarazko kulturgintzatik ekarpena egin diezaiokegula gu gizonok antolatzen edo behintzat laguntzen eta gure ekarpena egiten dugun eskutik, eta emakume sortzaileek zer esanik, ez da? Nik gogoratzen dut anarik baduela Amua izeneko abesti bat, ama izan edo ez auto horren inguruan. Niri behintzat entzun nuenean inpaktu handia egin zidana, eta oraindik ere zuzena entzuten dudanean inpaktu handia egiten didana, ez da? Eta gogoetarako bide asko zabaltzen dituena. Sasoia aproposa da, eta uste dut guk aprobetxatu behar genuela. Euskarazko sorkuntza, hori zera ardatze nagusia sormenen ere, eta programazioari begira emanaldi berezi bat egongo da honekin lotuta, azaroaren 10ean, ostegun arratzaldean, Euskaraz sortu izenburua izango duena, eta Euskaraldiaren aldeko saio bat izango dena. Bai, guk berez hasieratik eduki dugu asmoa eta dugu beste eragile batzuekin elkarlanean aritzeko, bai Galdakaoko eragileekin, bai Galdakotik kanpoko eragileekin, adibidez aurten geuretik sortuakekin ere, udalbiltzaren egitasmo beka horrekin ere, elkarlanean antolatu dugu emanaldi bat, gero aipatuko duguna, Euskaraz sortu, Euskaraldiaren alde, Euskaraldi hasiko delako sormene amaitzen den aste horretan bertan, berezkoa da. Elkarlana, sormen eta Euskaraldiaren artean, guk Euskaraz sortzearen aldeko autu egiten dugulako, eta Euskaraldiak egiten dugu, egiten du, behintzat Euskaraz eroso bizitzeko autuaren aldeko aldarria. Euskara sorkuntza sormeneren oinarri eta abia puntuan dago, eta jaiotzan dago, hizkuntza bat bere kultur adierazpiderik gabe hizkuntza batek ez dauka irauterik, eta gure kasuan euskarazko kulturgintzak ezin du iraun euskararen berreskurapenik gabe, normalkuntzarik gabe, eta kontrara euskarak ezin du normaldu eta ezin dugu berreskuratu euskarazko kulturgintza osasuntzu ez badago, ez? Orduan, uztartze, biltze lan naturala, hori bai naturala da, euskara eta bere kulturgintza. Eta orduan parte hartuko dute emanaldi berezi horretan Galdakaoko sortzaile batzuek, euskara sortzen duten sortzaile batzuek, eta Ane Labaka eta Miren Amurizariko dira bertzotan. Gero Esti Marquezek bere disko berriko, hitzekin jolasean disko berriko kanta batzuk aurkeztuko ditu Dana Herri, Aino aktore eta musikariarekin, eta amaitzeko Nagore Muriel zinemagileak Errobi dokumentala laburmetraia aurkeztuko dugu, bertan egongo da eta berak aurkeztuko du, eta horrela egingo dugu euskara sortzearen aldeko aldarri bat. Askotan nabarmendu duzu ez, euskararen transmisioan edo sortzearen euskaraz sortzeko transmisio horretan hutsune bat dagoela edo haustura bat gertatzen ari dela hor nonbait, uste duzu hura berreskuratzeko saiakerak fruitu ematen ari direla dagoeneko? Oraindik ez esango nuke, gainera azken hilabeteotan aurkeztu plazaratu diren inkesta eta ikerketa guztiek kontrako esaten dute. Ezta? Soziolinguistika klusterraren kale erabileraren neurketak eman dituen emaitzak oso larriak dira. Oso denbora gutxian asko egin du bera kaleko erabilerak, asko izugarri, hain denbora gutxian. Leku askotan 7, 8, 9 puntu uraino, ez? Hori oso kezkagarria da, eta horrek noski eragina dauka euskarazko kulturgintzan lehen esan dugunagatik, ezin delako hizkuntza bat eta bere kulturgintza bereizi. Gero eta gehiago jasotzen ari gara, eta guk ere ematen dugu pausoa ikusentzunezkoetara, eta hor, ikustea besterik ez dago, pantailak euskaraz bezalako ekimen batek argitaratzen eta ematen dituen datuak zeintzuk diren, UEMak ere egin du bere udalerrietan azterketa eta euskaldunenak diren ingurune horietan ere ikusentzunezkoetan gazteek erdaretan konsumitzen dute kultura, beraz,
datuek esaten dute ezetz. Eta horrek esan nahi du dena daukagula irabazteko, guk behin eta berriz aipatzen dugun bezala, dena daukagu irabazteko, eta elkarrekin kulturgintzaren ekosistema osatzen dugunon artean lan egiten baldin badugu, irabaz dezakegu galtzen ari garena orain, eta oraindik irabazteke duguna, baina egoera ez da ona. Egoera ez da bat ere ona. Zenolako erronkei aurrekin behar diote euskal sortzaileek, geroz eta mundu globalizatuago batean? Bueno, gertatzen ari zaiguna da, gero eta sortzaile, sale gutxiago ditugula, kultura diazpide gehienetan. Eta orduan, gero eta gutxiago baldin baditugu zertarako sortuko dugu, zertarako plazaratuko dugu sortzen duguna. Euskaren erabileraren beherakadak eragin zuzena dauka. Gure lanean behintzat plazaratzeko autua egiten dugularik. Bakoitzak bere etxean sortzea erabakitzen baldin badu berarentzat bakarrik, bakarrizketa bat egingo du, baina nahi duenak partekatu sortzen duen hori herrikideekin, euskaraz hartzaile gero eta gutxiago dago eta eukiko ditugu, ez baldin bada egiten hemen euskalduntza alfabetatzen masibo bat, euskararen universalizazio esaten den hori, euskararen erabilerak ez badu asko egiten gora, ez badago hizkuntza politikarik horretarako, eta hizkuntza politika kultur politika da Euskal Herrian, eta hizkuntza politika hezkuntza lege berrian adibidez euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatzea da, hor espada bermatzen, behintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan izugarrizko atzerakada gertatuko delako oso urte gutxian. Ez badugu bermatzen euskarazko kulturgintzaren transmisioa. Eta ez badugu euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatzen, euskararen erabilera belaunaldi berriengan nik oso zail ikusten dut. Arte adierazpideak direlako, kultura adierazpideak direlako, emozionalki garatzeko bitartekorik eta behinena. Bueno, orduan egoera horretan ari garagu, eta gure helburua behintzat ahalik eta elkarlan handiena bultzatzea da, eta perspektiba global eta integral bat eukinda. Ezin dugu hezkuntza, hizkuntza eta kultura politikarik bereizi, edo industria politikarik osotasunean lan dugu behar dugu dena, ez da? Eta hizkuntza politikak eragin behar duen bezala denean, kulturgintzan ezinbestean eragin behar du, hezkuntzan ezinbestean eragin behar du, industrian ere ezinbestean eragin behar dugu, horretarako lan egiten duten, edo arlo horretan lan egiten duten kultur ekosistemako eragileek duin bizi ahal izan dezaten, ez? Zer esanik ez, sortzaile hon baldintza laboralei dagokien, ez? Egunen batean prekariedade eterno honi, endemiko horri, eman beharko diogu konponbide bat. Eta euskarazko sorkuntza auspotzeko bide horretan badago aldagai bat, eta horixe da ez, ama hizkuntzan sortzeak zer suposatzen duen, sormen prozesuan, edo bestera batera esan da, zure ama hizkuntza ez den hizkuntza batean sortzen duzunean, nola baldintzatzen duen horrek sormen prozesua eta azken produktu hori? Gure kasuan euskaraz sortzea da beste inon egingo ez duena egitea. Eta ematea munduaren ikuskera bat beste inork ezin duena eman. Hizkuntza batek ematen duelako munduaren ikuskera bat, eta bizitzeko begi batzuk, eta bizitzeko modu bat ere bai. Hein handi batean, naiz eta globalizazioak dena zanpatzen duen. Ezta? Orain zurea ez den hizkuntza batean sortzeak ziurrenik Euskal Herrian autu hori egiten dienei emango die publiko zabalago batera iristeko aukera, ezta? Noski, espainolak edo frantsesak dituen hiztun edo hartzaile kopuru eta euskarak dituenak ez dira konparagarri. Orduan bat ematek egiten baldin badu autua euskaraz, frantsesez, espainolez, inglesez sortzeko ziurrenik eukiko du
buruan publiko zabalago batera iristea. Nik entzun dut behin baino gehiagotan modu naturalean egiten dela hori, modu naturalik ez dago. Hori bideratua da, ezta? Hau da, guk askoz eredu gehiago jasotzen ditugu, euskarazkoak ez diren erdala adierazpideetatik, etengabe egunero edozein lekutan, inolako ahaleginik egin gabe, inolako esfortzurik egin gabe, eta horrek noski eragina dauka gero gure hautuan. Politikoki, ideologikoki, espaldin badaukazu argi zein den euskararen egoera, espaduzu ezagutzen euskararen historia, espaduzu euskarazko kulturgintzaren egoera eta historia ezagutzen, horrek eragin zuzena du zure hautuan. Eta agian pentsatuko duzu ez dela hautu ideologiko bat edo politiko bat, baina erdaretan sortzea hautu politiko eta ideologiko bat da, ez da naturala. Sormenek ekarriko duenarekin jarraituta, programazioarekin jarraituta, musika ere, ez da aurten faltako, Neomaken kontzertua ere izango dugu ikusgai. Bai, Neomakek bere lehenengo diskoa izen horrekin aurkeztuko du, Neomakeko hainbat kide izan ziren Kepa Junkera eta Sorginak egitasmoko kide, Sorginak osatzen zuten, gaur egun Neomakekoak direnak, eta beraiek emakumez bakarrik osatutako taldea da, lehenengo diskoa dakarte, eta beraiek letren bitartez, bai eurenak, bai idazle batzuen letrak hartuta, gogo eta oso interesgarriak egite dituzte, feminismotik ere, eta sortzaile diren emakume izatetik, ez? Hortik ere, oso zuzeneko ikusgarria dute, oso impactantea da, bai koreografiagatik, jaskeragatik eta eszenografiagatik ere gazteak dira, oso sortzaile gazteak dira eta sekulako indarra dute. Eta guk lotura egiten dugu, duela 2 edizio, okerrezpanago, amak egon ziren ere, edo iaz, egon ziren ere sormenen, ez? Amakeko kide batzuk Neomakekoekin lotura dute, irakasle ere izandakoa dira, eta hor badago transmisio bat, ez? Bai ezagutzarena, baina baita praktikarena. Orduan lotura zuzena ikusten genion, eta jakin bezain laster Neomakek disko atera behar zuela, Ane Legarreta esaz elkarteko kidea da, eta bera ere sormeneko talde eragilean aritzen da, eta berak ikusi zuen hildo oso garbi bat, lotura oso garbi bat, eta orduan proposatu genien Neomakekoi beraien disko berri hori aurkeztea eta azaroaren 12an egingo dute, gaueko 10etan Torrezabal kulturetxean. Antzerkia ere izango da, hain zuzen ere Lore More, emakume konpainia Nafarraren trapuzikinak lanarekin, zer ikusiko dugu, holtza gainean? Hori oso emanaldi berezia, nire ustez behintzat, nik ikusi nuen, eta oso berezia da, ze egiten dute, belaunaldi ezberdinetako emakumeek ikustokietan edo arropa garbitzeko harritoki horietan zer bizitzen zuten, nola harremantzen ziren, zer kontatzen zioten elkarri, nola zaintzen zuten elkar, eta ez bakarrik hori, euskalki ezberdinak erabiliz, Euskal Herri osoan gertatutako fenomeno bat dela irudikatzen dute, eta ze garrantzitsua izan den, elkar zaintzarako gune horiek eukitzea emakume horientzat, beste guztia kontra zutenean. Hori Lore Morekoek aurkeztu zuten geuretik sortuak bekara eta irabazi egin zuten, eta egonaldi baten ondoren plazaratu zuten, iaz. Eta gerokiko dugu ere Amur, hau da Mari de Jon konpainiaren lan bat, ja urte batzuk dira oholtzaratu zutenetik lehen aldiz, Oihartzun eta Harrera oso nauki dituena, eta bi emakumeren maitasun historia kontatzen du urte batzuetan zehar, garatuz doana eta aldatuz doana. Hori da, era guztietako publikoarentzako emanaldi bat. Horixe beraz, programazioari dagokionean, udazkeneko 3. edizio honek dakarrena, pandemia tarteko nolakoa da balorazioa orain arte? Guk aurretik esan genuen, Euskarazko kulturzaleak sortzea epe luzerako egitasmo bada, eta guk behintzat horrela ulertzen dugu. Beraz, pazientzia sartzen dugu, patxada sartzen dugu, audientzia ez dugu horren, ez da hain erabakigarriak guretzat. Euskarazko kulturgintza landu behar da
Galdakaon eta Galdakotik kanpo leku gehienetan ez dagoelako euskarazko kultur sale nahikorik, hau da, maiz garenak 40.000 izango gara, eta hori 3 milioitik gorako herri batean gutxi da. Gure ustez behintzat, oso gutxi da, eta hori landu behar da perspektiba horrekin, ez? Patxada batekin, ez berehalako emaitzari begira, ez? Aretoa beteta egongo da euneko unean, sarrera guztiak salduko ote ditugun euneko unean. Zaletasuna gure ustez behintzat ez da horrela lortzen, ez? Euki behar ditugu emanaldi batzuk zeintzuetan eukiko ditugu, eta euki ditugu zeintzuetan jente asko egon den, da beste batzuetan ez da horren beste jente egon. Horrek esan nahi du ez dugula zaletasunik sortu? Ba, segurazki ez, ze zaletasuna beste erabatera sortzen da. Emanaldi hutzak proposatzea, hau da, programazio hutz batekin ez duzu lortzen zaletasuna. Hori da, jorratu behar dituzun lan hildoetako bat, plazak eskaintzen dizkiozu euskarazko sortzaileari eta zaleari ere aukera ematen diozu jasotzeko eredu bat, baina hezkuntza arautuan lan egin behar dugu, hezkuntza ez arautuan lan egin behar dugu, komunikabideekin lan egin behar dugu, eta hori egin behar dugu ahalik eta modu sinkronizatuenean. Orain arteko balorazioa da, Galdako 30.000 persona euki ditu orain arte, Usansolo bere helburua lortzen duenean eukiko ditu 6.000 bat gutxiago edo, ez? Orduan, ari gara, 25.000 bat lagun, etorkizunean, 25.000 bat lagun eukiko dituen herri bati buruz, zeinetan urte askoan ez den euskarazko kulturzaletasunik sustatu. Modu integral batean, ez? Orduan, guk euki jarri behar ditugu helburuak, epe luze batera, epe ertain batera, mugarri batzuk ere zehaztu beharko ditugu, baina epe luzera begira aritu behar dugu, modu iraunkor batean, modu sistematiko batean, lau lan hildoietan, eta kulturgintzako eragile guztiekin. Arnasa hartu behar da, gaur egun dugun bizitzeko era honek ez dio laguntzen. Kulturgintzaren tempoa, denbora eta gaur egun duguna, kapitalismo, turbokapitalismo basati honenak ez datoz bat. Orduan gu bestera batera jokatu behar dugu. Testuinguru horretan hartzen du garrantzi berezia, ez da, Sormeneren bi edizio horiek, urtean egiten diren bi edizio horiek, udaberrian eta udazkenean. Aipatu dugu Euskaraldia, korrika ere izan da urten, Durangoko azoka izango da laster, Sormeneko katu dezakegu, ez, urteroko hitzordu horietan ere, nola ikusten duzu argazki hori? Bueno, bai, aspaldik ari gara, ez da, gero badago literaturia, orain azpeitin daude antzarki topaketak 40 urte. Bete dituzte bakarrik euskarazko antzarkia programatzen eta sustatzen ez bakarrik programatzen, ze orain Dinamoan eta bertako Zoreasun eta egonaldiak egiten dituzte eta landu egiten dute antzarki zaletasuna, eta Euskal Herrian badaude ikusi-mikusi ere izan zen, Zaharan baditugu horrelako egitasmo oso garrantzitsuak Euskal Herrian, eta horiekin guztiekin egin genezake kultur politika integral bat Euskal Herrirako, hizkuntza ere noski bere barne hartuko duena, hezkuntzarekin ere lan egingo duena, esparru komunikatibo propio bat landuko duena, kurrikulumean, lehen esan duen hezkuntzan ere ez, gure kurrikulumo propioa lortu beharko genuke, eta hor txertatuk beharko genuke modu sistematiko batean eta iraunkor batean euskarazko kulturgintza. Sormena bera personaren garapen integralerako ezinbestekoa delako, eta bestelako herri bat egin beharko genuke eta egin genezake. Nik ikusten dut jente asko ari dela gauza asko egiten Euskal Herrian, ez da? Ari gara pixkanaka biltzen, adibidez hezkuntza lege berriaren zirriborroaren inguruan kezkatuta gaude hainbat eragile Euskal Herri mailan, eta gure proposamen bat lantzen ari gara plazaratuko duguna, ari gara apurka elkarrekin lan egiten, nik uste dut askoz gehiago saretu beharko genukeela, gure artean, eta aukera dugula, gure arteko distantzia fisiko ez delako horren bestekoa, eta ideologikoa izan beharko litzatekelako asko zurbilagoa, naiz eta anitza izan asko zurbilagoa, behintzat helburu komunei begira. Ikusten dudana da, dena daukagula